vamos a tener un día aquí por eso, ¿eh? Además, mientras vayamos por orden, no hay problema, ¿eh? Está bien. Bueno, hitz egiten azkena izateak baditu bere gauza txarrak, dena esan da dago jada. Baina abantaiak ere baditu. Beste ikuspegi bat, beste perspektiba bat ematen dizu. Eta nire aurretik hitz egin dutenei entzun ondoren, nik argi daukat gauza bat. Gureak bai, hautagai bikainak. Bai. Pozarria herriari alako pertsonak eskaintzea. Imanol, Ana, Unai, beste Imanol, moduko pertsonak, lehendakaria bera, kompromiso du pertsonok, balore du pertsonak. Gure herriak buruan eta bihotzean dara mate. Arro nago, pertsona horretaz, alderrikide guztio, arro egon gaitezke, oso arro, oso.